Balantzea guztiz baikorra da, eh? bai, bai eudalaren partetik, eudala oso, oso positago, bueno, da ekimen eh, potente, polita gainera, eta gero eh, usuarioak berak, bere bai, beraiek oso posik hartu, hartu dute ekimen hau, eta enpresak ere balora zinoa, bueno, enpresak beste udaletxe, udal batzuetan ere jarri ditu alako, alako dispositiboak, eta enpresa ere oso valorazio baikorra egin du getxori buruz